Kaixo, aurreko bideo batian ikusi dugu if espresioak aztertu ditugu, eta oraingoan egingo duguna da aztertu bat choose. Azkenian dela programazio lenguai guztietan gertatzen den bezalaxe, beti daude begizta edo konparaketak eta horrelako gauza oso berdintsuak dianak, bale? Eta orduan espresio batzuk ba ikasi behar ditugu eta erabiliko ditugu ba behar baldin baditugu, bai? Hemen ikusten duguna choose. Choose da aukera bat edo bestea nahi degunean adibidez barabili dezakegun espresio bat. Bale, ikusten dugu hemen, esaten digula, da choose da espresio bat erabiliko duguna whenekin eta otherwiseekin. Hau da, hau betetzen denean, hau egin. Hau betetzen denean, hau egin. Eta bestela, beste zerbait egin. Otherwise, izango litzateke bestela. Bai? Orduan, juten gea adibide honetara ikusteko hau. Eta hemen egiten diguna da, aurrekoan egiten genuen if txiki bat, esaten genuen zigutena, prezio baldin bada 10 baino handiagoa, test, when. Baina lehen hemen if jartzen zuen, eta hone egiten duguna da, dena choose baten barruan sartu, bai, eta esaten duguna da, choose, aukeratu urrengo aukeretako bat. Orduan, danian, cuando es, when, ¿vale? When test price handiago 10, greater than 10, orduan egiten duguna da kolore aldatu, bai? Eta value of select artist bakarrian jartzen dugu. Orduan, kolore ezberdinekin ateako dira 10 baino handiagoa prezio handiagoa daukaten elementuak, bai? Eta bestela, when hau egiten da iriki, hemen itxi, otherwise, hemen iriki, eta hemen itxi. Eta dena egon behar du choose baten barruan sartuta. Ez da oso erosoa, testu asko nire ustez gauza txiki bat egiteko, baina horrelaxe da, eta lenguaia bakoitzak bere berezitasunak dauzka. Orduan txiri, value of select, artist, eta hemen ez dago background color aldaketa ikan. Orduan zer da efektua, hemen ikusten da, kolore aldatu egiten dela. Bai? Hoixe bakarrikan, ez da beste ikan. Egiten duna da, bata edo bestea aukeratu. Bai? Egin dezakeguna da, handiago 10, beste baldintza batzuk, probatu genezake ea jarri edo ez, konprobatu ea when bat baino gehiago alde zuen jarri. When hau, tal, when, ingo dugu, guk ingo dugu. Proba txiki bat ingo dugu, ikusteko ea beste aukerak baldin badaude. Eingo deguna da. Danian. Probatuko dugu, aber egin dezakegun horrela. 8 price. Hau da. 10 baino handiago baldin bada kolore bat. 8 baino txikiago baldin bada beste kolore bat, igual hemen jarriko dut aber aldatzen den zerbait, eta hemen ere eta berriro when iten da, eta beste guztietan probatzea. Proba bat ingo dugu. Eta ikusten duzue, batzuk diala arroxa argiagoak, eta beste batzuk diala arroxa ilunagoak. Bazen konprobatzea baita ere, jarrita, value of select artist jartzen dugun bezalaxe, baita ere prezioa agertuko dugu. Bai? Hemen jartzen badugu value of select price. Hemen artist baita ere berdina, kopia honena. Eta hemen ere value of select price jarriko dugu. Ez du nahi. Zituzten tabulatzen, eta horretik pixka agertzen da ez berdina.
Vale? Baina, klaro, horretarako ere behar dut hirugarren zutabe bat, hemen daukagu Chiral Artist, eta baita ere behar dugu honen kopia pega bat ingo dugu, eta price jarriko dugu. Hazen konprobaketa bat egitea, eta begira. Ikusten duzue, hemen baten, bale, indez sartu bat abestean barru, ikusten dituzue, 10 baino handiago kolore batekin, tartean daudenak beste kolore batekin, eta 10 baino txikiagoa, ez da 8 baino txikiagoak dienak beste kolore batekin. Orduan, guen horrekin egin ditzazkeguna da, kasu ezberdin guztiak jarri, eta gero otherwise erabili, betetzen ez ditunean aurreko baldintza guztik, bale? Ez baldin badu betetzen ez when hau eta ez dare beste wena, iten duguna da otherwise erabili, bale? Bueno, listo, hau litzateke atal honetan aztertu beharreko guztia, eta hurrengo batekin jarraituko dugu. Unik uste orain choose espresioa eta when eta otherwise elementuak hobetu ulertzen ditugula. Beste bat arte.